Mikro eta aturian zite otoi, Michel eta Xan. Protokoloa joan bezala lehena batua zemanen deiziet. Michel, Xan lagunari zerbitzu tipi bat galegin jozu, galtza baten laburtzea. Laburtu eta Xanek galtza itzuli dauzu paperño batekin. 12 euro terdiko faktura. Michel asirik 3 bertso 8 tipian. Xan hidez laguna da uai hituna galtza luze banian oai laberduna bena haleike orai hause biek duguna banakian kaio zela gure laguntasuna banakian kaio zela gure laguntasuna. Aspaldian bai Michel laguna giragu, ta galtzak lapurtzea zinuen helburu. Lana ongi egin dut nago seguru, bai laguntasunak prezio bat badu, bai laguntasunak prezio bat badu. Unen ondotik ez girategu hots, nahitz atxalde hontan emiz hiekin bots. Bena jarri dezagun galto eta kakots. Zertako hamabita, seina zanko bakots. Zertako hamabita, seina zanko bakots. Sei eurotan zangoa, 12 guzira, eterdi bat gehitu dut baina tira. Galtzak azkenean handiegi dira. Ez baitauzkitzut egin zure izarira, ez baitauzkitzut egin zure izarira. Ez du gaize egitia ene izariko, pena jakitian gu orantxe hor finko, ez gira horregatik batak bestia hilko. Berriz luza itzadak ta hortan gukito, berriz luza itzadak ta hortan gukito. Penalitaike galtza horien galtzea, lana untsa egin dut eta zetrantzea. Miazuk astintzen, baita ze suertea, etzazu ahantzatik orain ordaintzea, etzazu